Egun hon guztioi, dana gaude, eta hasiera emango diogu beraz gaurko udal bat zarrari, dakizuten bezeda, gai zerrendako puntu bakarra, politika orokorrari buruzko urteko adierazpena izango ditzateke, eta bozera amade bat zordean, adostutako denborai jarraituz, ba, entxandan eri dagokit berroita mar minutuz. 2008ko urriaren hogeita zazpian, politika orokorrari buruzko urteko adierazpena dela eta osoko bilkura ospatu genuenean, martxoaren amalautik aurrera bizitako egoera darriari buruz hitz egiteko aukera izan genuen. Momentu horretan, negu gogor baten atarian geunden. Hemezortzi hilabete duze hauetan, gurekin izan dugun birusak, erabat baldintzatu du urte osoa eta azken urte hau ere bai. Gure iria berriro ere osasun krisiaren kudeaketan murgit ikusi dugu azken urte honetan beraz kudeak eta zaila izan da, egoera duzatu denean, nekea nagusitu baita herritarren gain. Gizarte mailan egoera honek eragindako egoeraz, luze aritu gaitezke. Jakina, pandemiak usten duen emaitzari gogorrena, eriotzaren izan da. Gure artetik joan diren guztiak, gogora ekarri nahiko nituzke orain. Eta egoera gainditzeko bidean gaude da dirudien honetan, gure hirian guztiak oroitzeko badioko duen deku bat bilatzea proposatzen dizuet. Bizi izandakoa oroitzeko deku bat. propongo que todos los grupos municipales acordemos un espacio físico de la ciudad en el que recordar y honrar la memoria de las personas que nos dejaron durante esta pandemia. Creo que es bueno que exista un lugar que recuerde el paso de esta pandemia por nuestra ciudad. Heridoza, Zaratago, veste hera guiñasco izanditu pandemiak gure artean. Era guin socialak, eta ekonomikoak. Crisiau, asicenean ascoxioten obeak izaten irtengo guiñeda. Nik ez daukat hori ainargi. ikasteko aukera asko eskaini dizkigu. Donostiak egoera zailetara moldatzeko gaitasuna duela erakutsi du. Baina egia da ere, egoera honek zaurgarrien direnak gehiago astindu ditu eda. Gure arteko ezberdintasuna areagotzeko arriskua haundituz. Hori oso kontuan izan beharreko gauza da. Gure ekimena hori saiestera zuzendu behar baitugu. Egia da ere krisiak gure arteko bizikidetzan eragina izan duela. Eta kasu askotan modu negatiboan. Azken hilabeteetan ikusi ditugu hainbat jarrera bortitzek, hori adierazten digute. Krisiaren den hilabetetan elkartasun giroa zen nagusi. Larrialdiari bat eginik egiteko grina ikusten zen. Hilabeteak igaroa da, ordea jarrera bereko jakere ikusi ditugu. Geroz eta gehiago. Normaltasunak aurrera egina da, joera horiek gainditzea espero dugu. Baina iruditzen zait, bizikidetza hobetzea aldera lan egin beharko dugu da guztiok. Pandemiari aurre egiteko mudurik eraginkorrena txertoa izan dela nabarmena da. Ez buru horretara zuzendu dugu orain gutxi arte ilunbe. Aipagarria da Erkidego mailan eta Noski Donostian ere lortutako txertaketa maila altua. Hiritarren erantzun apartak zaitasunak zaitasun bai korri izateko arrazoiak eskaintzen dituelakoan nago. Utzi dazue pandemiak eragindako zenbait ondorioen azterketa dagurra egiten. Guztiok ezagutzen ditugu bizi dugun krisiak eragin dituen ondorio nagusienak zeintzuk diren. Datuei erreparatzen badiegu, krisi honek barne produktu gordinak bera egitea ekarri du Donostian eta ondorioz zenbait jarduera desagertu dira eta dangabeziak gora egin du 2019 arte generaman joerarekin alderatuta. 2021 bat garren urtea errekuperazioa urtea izaten ari da. Naiz eta oraindik tegun, lortu krisia hasi aurretik genuen egoera erabat berreskuratzea. Dangabezia tasa adibidez 108tik gora dago oraindik. Parne produktu gordina ez da oraindik bi garren eta hemeretzigarren urtearekin alderatuta genuen mailara ailegatu. Eta gizarte daguntzen kopurua oraindik orduan baino altuagoa izaten jarraitzen du. Gure iria, zerbitzu iria izanik, merkataritza, osteaderitza eta adojamentu sektoretan sufritu ditu eragun, eragin nagusienak. Dendak galdu dira. Lehenagotik zetorren joera areagotu egin dedarik. Azken bost urte hauetan ez bezala, osteaderitzara hosteleritza, zuzen, zuzendutako jarduerak ere gutxitu egin dira. Seguruenik, 2008 bat garren urteo igaro arte, zaila izango zaigu argazki egon korrago bat izatea. Zalbu egoerek distorsionatu egin bai dute azken urteoetan donostiak zuen evoluzioa. Dena den, datu guztien arabera, berriro ere 2008ko martxuan utzi genuen egoera berreskuratzeko atarian gaude da, esan daiteke. Eta aurre egiteko, zeintzuk izan dira udadak hartutako neurri bereziak, Una situación extraordinaria requiere una respuesta extraordinaria por parte de las instituciones y, en este caso, por parte de este Ayuntamiento. A pesar de las dificultades, creo que este Ayuntamiento ha sabido dar respuesta adecuada a las situaciones que se han planteado en cada momento. Siendo conscientes de cuáles eran los sectores más impactados por la situación, se han ido articulando respuestas de choque que han ayudado a resistir y a superar la situación. Quisiera destacar en este punto la labor realizada por la Sociedad de Fomento. Que tras la respuesta ofrecida en el ejercicio 2020, tras la aprobación de los presupuestos por parte del Ayuntamiento, lanzó de inmediato las ayudas para el presente ejercicio. Unas ayudas que han requerido también este año de una aportación extraordinaria por parte del Ayuntamiento, aportación que se vio aumentada gracias al acuerdo presupuestario alcanzado por el Gobierno Municipal con el, con el Carrequín Donostia. La adaptación de la regulación de las terrazas de la hostelería, la exención del pago de tasas, las sucesivas campañas de bonos para animar el consumo o la creación de Donostia San Sebastián Market Plaza, han sido iniciativas muy bien acogidas por el sector. Iniciativas que han requerido un gran esfuerzo económico durante los dos últimos ejercicios, un esfuerzo prioritario para este gobierno eh, municipal, esfuerzo que especialmente en el caso del comercio local creemos merece la pena mantener. Sobre todo en lo que se refiere a la digitalización y adaptación a la compra online. Por ofrecer una serie de datos del esfuerzo realizado por el Ayuntamiento, citaré que el PREC 2020 tenía una dotación de 12.351.000 euros, de los cuales casi 3 millones eran exención de tasas e impuestos, y el PREC 2021 de 11 millones de euros, de los cuales un millón de euros era exención de tasas e impuestos. El chico, gureo en gartu jarraitu Vamos a seguir trabajando y apoyando a nuestro comercio y a nuestra hostelería, lo hemos hecho y lo vamos a seguir haciendo. La situación que hemos vivido ha exigido también una mayor respuesta por parte de los servicios sociales del Ayuntamiento. De hecho, en este área el presupuesto municipal para el presente ejercicio ha sido el más alto que hemos conocido en la historia. Ante la previsión de tener que dar respuesta a una mayor demanda, el presupuesto de 2021 era un 4,2% más alto que el de 2020 y la realidad nos ha confirmado que efectivamente eso era necesario. En lo que a ayudas de carácter municipal se refiere, el número de familias que ha requerido ayudas de emergencia social se ha reducido en un 13% este año, lo cual refleja el cambio de tendencia que se está produciendo con respecto al ejercicio anterior. Ahora bien, cabe señalar que, aunque el número de perceptores se ha reducido, la cantidad total destinada a este fin sigue siendo la misma. Es decir, hay menos demanda, pero las ayudas son por un mayor importe. Además de la concesión de ayudas de emergencia social, el año 2020 se atendieron 637 familias o personas mediante ayudas directas. Este año son 549 unidades convivenciales las atendidas, es decir, que este número también ha ido decreciendo. Para el ejercicio 2022, el proyecto de presupuesto vuelve a incrementar las partidas sociales. Creo que todos somos conscientes del peligro que representa el incremento de los precios de la energía sobre las familias más vulnerables, ante lo que debemos estar preparados. Este año, además, se ha puesto en marcha el programa AutorDUAC. Un programa que ofrece menús en establecimientos de hostelería a personas que viven en calle. Bizi izan dako egoerak, kultura sektoriari ere modu nabarmenean eragin dio. Programatzeko zeltasunek gure irian, pixu handia duen esparru bati egoera datza ekarri dio. Zaitasun guztien gainetik ordea gure apustua garbia izan da. Egoera bakoitzean adik eta gehiena egitea. 2008 garren urtean gure kultura jarduera nagusiak mantentzeko apustu argia egin genuen jazaldia, amabostaldia, zinemaldia, antzerkia, museoak. Eurreko urtean ikasitakoarekin, 2008 bat garren urte honetan apustua areagotu eginda. Udaran zehar gure iriak kulturaz gozatzeko eskaintza bikaina eskaini du edarik. Programazioari kosta da kosta eustea izan da apustua. Une batzuetan zaila izan da ere. Finean kultur esparruko profesionalei, lan aukerak eskaintzea eta herritarrei eskaintza bermatzea da sektoreari egin diezaiok egun ekarpenik ahundiena. Aurten, datu bat ematearen, bos milioi inbertitu dira programazioan. Ondorioz, bigarren urtez, egutegiko kulturzita guztiak ospatu ditugu. De feria, giza eskubiden zinemaldia, jazaldia, amabostaldia, zinemaldia, literaktun, beldurrezko astea, poltsiko antzerkia eta abuztua Donostian. Gainera, zita eta ekimen berriak ere gehitu dira iriko galeriekin elkardanean gaderi huiken edo donostia apain adibidez. Aurten gainera gure iriak bere ondare artistikoa aberastu duen ondadea zabaldu du. Ezpairi gabe ondadea mugarri berri bata donostiak egiten duen kulturaren aldeko apustuan. Orain gure festa nagusiak ere berreskuratzeko atarian gaude. Iduzioz ekiten diogu erronka honi, baina kostiente izan behar dugu, ez dugu da oraindik erabateko normaltasuna berreskuratu eta hori egiterakoan derrigorrezkoa izango dela arduraz eta zurtasunez jokatzea. Begira dezaiogun etorkizunari. Bizi izan dugun krisi egoera gainditzeko eta eraldaketari ekiteko, Europar batasunak agindutako funtsen, onuradun izateko asmoz, aurreko urtean gogorrekin genion danari gure iriak prozesu horretan paper garrantzitsua izan zezan. Esan beharra dago, honek udaletxeko departamentuen arteko dana egitea eskatu duela. Baita, beste Euskal Derakundeekin batera ere, etxeko danak ondo baino beto egin dira, eta gaur egon diren, behaldi guztietara, donostiako udalak proiektuak aurkazteko gaitasuna izan du. Aitortu beharra dago, eta horrela egin nuen orain egun gutxi, hogasun batzordean bertan, gauzak ez direla izan guk nahi genuen bezala, ez prozesuari dago kionean, ez da abiadurari dago kionean ere. Hasiera batean, aurre ikusten zen funtsak erkidegoek kudeatuko zituzte da. Eta horregaitik, donostiak bere ekarpen egin zion next euskal diri. Gerora ikusi da, hori ez da horre da izango. Funtsak gaiaren arabera deialdi ezberdinetan ateratzen ari dira. Eta horrek etengabeko dana eskatzen digu, ateratzen den deialdi bakoitzerako proiektuak prestatuz. Orain arte, atera direnek deialdietaraia, berrogi milioiko badioa duten proiektuak aurkeztu ditugu. Bestalde, hasiera batetan bazirudien deialdiak apirilean aterako zirela. Atzerapen askoren ondoren lehen deialdiak irailean atera dira. Donostiako da guztietara aurkeztu da, esan bezala, eta hori, hori egiten jarraitzeko asmoa daukagu. Gure iria eraldatzen dagundu ditzaketen funtsak eskuratzeko aukerarik ez dugu galduko, eta horretara buru bedarri daukagu gure erakundea. 2008-birako aurkeztu berri dugun aurrekontu proiektuan ere, garrantzi berezia eman diegun ekst bidez gauzatu daitezkeen proiektuei. Urrengo hilabeteetan, deialdi gehiago aterako dire da aurre ikusten dugu, eta estatuko aurrekontu orokorren proiektuak datorren urterako ere deialdi berriak aterako ditu. Deialdiak atera da eta gure proiektuek finantziazio dortua da, kudeak eta erronka handia izango da udadarentzat guzti horiek epean ejekutatzea. Horretarako ere udalaren makinaria prestatzen ari gera. Urrengo urteetan aurrera pauso handiak eman ditzazkegu etorkizunekoak diren erdo askotan, pertsonen zaintzan, energia berriztagarrien erabileran, mugikortasun iraunkorrean digitalizazio eta berrikuntzan edo gure hiri habitataren eraldaketan. Aukera horiek badiatzea da une honetan daukagun erronkarik handienetakoa. Gure hiria eraldaketa prozesuan punta-puntako hiria izan dadin. Nere itzaldiaren bigarren ataldera, atalari ekingo diot. Eta bigarren atal honetan, udal gobernua osatzen dugun bitaldek adostutako egitasmoak jasotzen dituen hildo nagusiak jorratu nahiko nituzke. Esan beharrik ez dago, urte eta erdi honetako egoerak, udal eta erabat baldintzatu egin duela. Egoerari aurre egitea izan da dentasuna, ezin zuen beste da izan. Baina udal gobernu honek helburuak argi dauzka, eta horiek dortzeko lanean jarraitzen du. En este sentido, quiero destacar que este Gobierno municipal de coalición goza de muy buena salud, algo que resulta imprescindible para seguir avanzando en el cumplimiento de los compromisos que adoptamos en el programa de Gobierno. El Gobierno municipal que encabezo, gracias al apoyo del Partido Nacionalista Vasco y del Partido Socialista Euskádico-Esquerra, Euskádico tiene clara su hoja de ruta y su plan hasta el final de la legislatura, para reactivar esta ciudad y darle el impulso que necesita tras año y medio de ralentización que hemos vivido. Vayamos por partes. Caditatesco empleuá eta carapen económicoá. Ayudar a dos sectores que más lo han necesitado ha sido nuestro principal empeño en este último año. Pero además de ese esfuerzo, que en un momento puntual resulta absolutamente imprescindible, seguimos trabajando porque Donostia sea una ciudad capaz de ofrecer oportunidades. Donostia es una ciudad de ciencia. La revista Nature nos sitúa entre las 200 principales ciudades científicas del mundo. Esa es una apuesta que debemos seguir impulsando, propiciando la actividad formativa de Donostia, con las universidades a la cabeza, e impulsando la actividad del Parque Tecnológico de Miramón, así como otros polígonos que desarrollan su actividad en nuestra ciudad. El crecimiento de las actividades en el Parque Tecnológico de Miramón que se ha producido durante estos últimos años, en especial con actividades relacionadas con las biociencias, hace necesario que abordemos la ampliación del mismo, proceso que ya hemos iniciado. Del mismo modo, estamos trabajando para que la actividad que pueda implantarse en Iyumbe esté ligada a la del propio parque. Y si el conocimiento es uno de nuestros rasgos de identidad como ciudad, la retención y atracción del talento deben ser una de nuestras principales actividades. Hace escasas fechas se han iniciado ya los trabajos para la construcción de la segunda talent house, un proyecto que esperamos sea realidad dentro de dos años. Teniendo en cuenta el enorme potencial que tiene Donostia en el ámbito de la gastronomía y cumplidos diez años de la implantación del Basque Culinary Center, tras la apertura del AVE en Tabacadera, trabajamos también ahora de la mano con el propio Basque Culinary Center y otras instituciones en un nuevo proyecto basado en la apuesta por la innovación. Gastronomía Open Ecosystem quiere ser un nuevo paso en la consolidación de nuestra ciudad como referente gastronómico mundial el desarrollo de la actividad industrial en Donostia es otra de las grandes apuestas que van dando sus frutos y que redanzará el peso de este sector en nuestra ciudad. el polígono de excusa y cheta es a día de hoy el mayor polígono industrial de guipúzcoa. de forma simultánea al avance de su urbanización se van produciendo nuevas ocupaciones que vista la demanda existente serán aún mayores en los próximos años. esta misma semana se ha concedido la licencia para la construcción de Múvil, el Centro de Movilidad Inteligente y Sostenible que busca generar un polo ligado a la electromovilidad en este ámbito, una actividad perfectamente alineada con la Transición Verde, en la que Donostia también quiere ser referente. He mencionado en el apartado dedicado a las medidas adoptadas para hacer frente a la crisis a los sectores más afectados por la misma comercio, hostelería y cultura. Sectores con los que tenemos que seguir trabajando en la medida en que son parte importante de nuestra actividad económica y también de nuestra identidad. Además, debemos ser capaces de lograr que estos sectores se vean beneficiados por la actividad turística de la ciudad, una actividad generadora de riqueza y que debemos cuidar, haciendo una apuesta clara por un modelo de turismo sostenible, tal como viene definido en el Plan Director de Turismo. En definitiva, creo que es importante que reafirmemos nuestro compromiso firme por un desarrollo económico sostenible y diversificado, especialmente en aquellos ámbitos en los que Donostia ha demostrado contar con un ecosistema propicio que debemos seguir cultivando. Donostia atrae talento y lo tiene que seguir haciendo. Somos una ciudad que tiene un entorno favorable a la investigación. Ese es el camino y lo tenemos que fortalecer. Pandemiari aurre egiteko neurrietaz aritzerakoan, aipatu detere, udalak gizarte koesioaren alde egindako esfortzu berezia. Bistan da, bizi izan degun egoerak gizarte koesioaren gan eragin ezkorrak izan ditzazke da. Ta beraz esparru hau, dentasuneko esparrua dela esan dut, ez bairi gabe. Lehenago aipatu ditudan familiei eskenitako daguntza zaratago, aipatu nahiko nuke, aurtengoa babesgabetasun egoeran dauden aurrak babesteko detekzio eta eskuartzeko iztiarra programan bi unitate berri jarri direda eskodetan martxan. Edo bortxakeria matxistaren biktima diren emakumeak hartatzeko egitura ere indartu egin da. Azken bi urteotan izan degun, behinbeineko plaza behinbetiko bi urtuz. Guztiok ezagunak dira udada kardo honetan dituen programa badiabide eta azpiegiturak. Horiek handitzeko eta hobetzeko esfortzua egin da urte hauetan eta urrengo urteetan ere bide horretatik ekingo diogu. Bereziki aipatu nahiko nuke etxerik gabekoei zuzendutako badiabideen artean estia. Udal gobernu honek apustu garbi egin du badiabide honek merezi duen kokapena izan dezan. Datorren astean gobernu batzordeak lanak ez deituko ditu. Donostiak betetzen ditu zerbitzuetako zorroak zehazten dizkion zerbitzu guztiak. Gai hau eta da, ezinbestekoa iruditzen zait, irugarren sektorea deitzen degun hori, horri, aipamen berezi egitea. Gure, gure durraldearen ezaugarri positibo baitira, irugarren sektorearen indarra eta dinamismoa. Erakundeak iristen ez diren dekuetara iristeko daukaten gaitasuna erabat ordezka ezina da. Eta horregaitik, hauekin elkardana indartzea ezinbestekoa zaigu. Azkenik, atadonetan, lagunkoia proiektuari aipamena egin nahiko nioke. Donostian indar berezia duena eta bere dana, lau ardatzen inguruan egiten jarraitzen duena. Adegia, espazio publiko integratzailea adbidetzen eta mugi hobetzen, bizitza osorako etxe bizitza sustatzen, zaintzen duen komunitate bat eraikitzen, eta bizitza ziklo berri batetarako transizioa eta adinaren kudeak eta dantzen. Jarraian, etxe bizitzaz eta irigintzaz harituko naiz. Udal gobernuak bere egitasmoan jasotakoari jarraiki, abian jarri dugu plan orokorraren aldaketa egiteko aurrerapen prozesua. Zadantzari gabe, tresna honek aukera paregabea eskeniko digu etorkizuneko donostia marrazteko eta erabakitzeko orduan. Guztiak gaude horretara deituak. Behin baino gehiagotan adierazi dugu, 2008an izan zen plan orokorra ez datorre da bat gaur egun eskuartean ditugun ikuspegi eta ideiekin. Plan orokor berriak, jadanik, gaur egun erabiltzen ditugun kontzeptuak jaso beharko ditu. Erabilera nasketa, hiri konpaktua, espazio berriak eskuratu beharrean eraikiak daudenak berreskuratzea, edo da, iraunkortasuna maila guztietan txertatuko duen dokumentua izan behar da garbi daukagu. Bitartean, ezinbesteko da zaigu egungo tresnekin iria egiten jarraitzea, dauzkagun beharrek erantzunak eskatzen baitizkigute asko dira une honetan lantzen ari diren eremuak, baino utzi dazue espresuki horietako bitaz jarduten. Denengoa Urumeako ibai hartza. Eraldaketa sakon baten prozesuan daukagu eremu hau eta prozesuak aurrera egiten jarraituko du. Ezpairi gabe, eremu honetan bat egiten dute etorkizuneko irigintzak esaten diogun horrek jaso behar dituen ezaugarri nagusienak. Batetik, iria jadanik urbanoak diren espazioetan hasten ari da. Erabat beharrezkoa den birgaitze prozesu baten barruan. Ibaiaren zabaltze danak laizterra dira. Txominenea auzoari dago kionean, Eusko jaurraritzari zegozkion etxe bizitzak aurrera doaz. Eta arte deku plaza ikitzeko danei aurki ekingo diogu. Loiodan, Loyola, lorategi iria errealitate bihurtzen azteko atarian gaude. Loiodako budebarizazio danen amaierarekin batera beste gune eraldatu bat osatuko delarik. Eskusaitzetan kartzela berria ere ikitzeko danak abian dira, eta epeak betetzen baldin badituzte, bi urtetan, orain gokartzea da ustu eta txominenean, bigarren faseari ekiteko moduan izango gera. Jakina, gune honetan daukagun erronkarik importanteena, egun loiodako kuartedek okupatzen duten orubea eskuratzearena da. Eusko Alderdi jeltzadeak 2008. Bateko estatuko aurrekontuak onartzerakoan, dortutako akordioari esker, aurtengo urtean negoziazioak aurrera egin dute Defentsa Ministerioarekin. Lan handia eginda irigintza departamentutik bertan kokatu daitekeen hiriaren ezaugarri eta mugak zehazten. Horiek Defentsa Ministerioarekin landu dira eta gaur esan dezakegu amaitu gabeko negoziazioa izan da ere asko aurreratu da. Espero dut hainbeste urtetan amestu degun aukera hori daizter errealitate bihurtzeko bidean izatea. Kontutan izan behar dugu, gune hau, iriari geratzen zaion lursai dau zabaldena izateaz gain, erabat nuklearra dan inguru batean kokatzen dela. Hainbestetan urumea ibaiaren inguruan benetazko zentralidade bat osatzeko azaldu degun asmo hori erabat garatuko lukeena. Bigarren, ere mua todosa iribidearen jarraipenarena izango ditzateke. Hau da, iriak duen, iriak eskuartean duen, beste zabalkunde gunerik nagusiena. Hau ere, aurrekoa bezala eraikitako irian kokatzen da. Birgaitze prozesu azpimarragarri baten barruan beraz. Infernu bezala ezagutzen dugun gunearen planeamentua osatuta bertan ziren pabilo izaharren eraizketa ikusten ari gera. Hasi da beraz gune honen eraldaketa prozesua ere. Iriaren jarraipen gisa. Egitekoak diren bosteun eta berrogei etxe bizitzetatik, erdiak babestuak izango dira gainera. Hemendik aurrera, plan orokor berriaren edukietan puntu honen jarraipena aurre ikustea izan beharko ditzateke deburu nagusienetakoa. Donostiako zeharbide zaharraren korapila desegin eta hiriari ainorgaraino jarraipena hemenaz. Aktuazio honek ainorga txiki bera eta bertan aurre ikusita dauden garapenak hirian modu egokiagoan integratzea albidetuko dutedakoan dute nago. Aldakoenea Zardoia Otiz Illarra edo Igara bezalako eremuen garapenak osatuko dute etorkizuneko Donostia izango dena eta garrantzitsuena dena eremu guzti hauek hauen garapenek merkatuan etxe bizitza eskaintza berria ekarriko dute Babeseco eche visita por Centay o Soaltuekin. Datua es que en por ofrecer el dato, en lo que resta de legislatura estaremos en disposición de iniciar la construcción de 1.729 viviendas, de las cuales el 40% serán protegidas. Eso sin contar cuarteles y otras importantes promociones que serán posibles en un futuro próximo, como por ejemplo Igara. Procurar que en nuestra ciudad exista mayor oferta de vivienda de diversas tipologías es para este Gobierno una prioridad. Y lo es porque somos perfectamente conscientes de que el acceso a la vivienda en nuestra ciudad sigue siendo un problema al que no resulta sencillo dar respuesta. Un problema que además afecta especialmente a los más jóvenes. Es por eso que hoy quiero traer a este Pleno el compromiso alcanzado con el Carrequín Donostia, en el marco de la aprobación del último presupuesto municipal. Un compromiso que para este Gobierno sigue teniendo plena vigencia. Este Gobierno municipal sigue atento a la evolución del marco legal existente con respecto a la vivienda. Por supuesto, el de la comunidad autónoma y aquel que pudiera afectarnos desde otros niveles. Y estaremos abiertos siempre a utilizar los instrumentos que, permita, que permitan racionalizar el mercado de la vivienda en nuestra ciudad. Muestra de ello es también el último acuerdo alcanzado con el Donostia en el marco de la aprobación de las ordenanzas fiscales en torno al recargo de IBI para las viviendas vacías. Atada al datos, de Gesco, valores Zeta, escubidez y chegina y conuque. Ata honetan, aipamen berezia, merezi du gizon emakumeen arteko erabateko berdintasunaren aldeko konpromisoak. Uda honen ibilbide horria indarrean dagoen laugarren berdintasun, udadaren e, ibilbide horria indarrean dagoen laugarren berdintasun plana da, gai honetan. Baina berdintasunarekin batera, pertsonak guztien eskubideak errespetatzen dituen iria eraikitzen jarraitu behar dugu. Gaur, inoiz baino gehiago, indarkeria sexista sadatuz, edo LGTBI plus pertsonen eskubiden ikusgaitasuna bultzatuz. Giza eskubide eta zari garen honetan, ezin urriaren hogeian, amar urte bete direla, etak bere jarduera behin betiko alde batera utzi zuela. Ustedet, guztiok bat egingo dugu da, gauzak asko hobetu direla esaterakoan. Zadantzari gabe, hori horrela da. Gaur, ez bizi urrengo atentatuaren edo urrengo irailketaren zain. Guztiok nabaritu dugu hobekuntza hori. Guztiak gara askeago, bereziki mehatxupean bizi izan diren pertsonak. Askorentzak ordea beranduegi izan da. Eta uste dut, gure egitekoa dela horiek guztiak gogoan izatea. Gure kaldeetan, biodentziaren ondorioz bizitza galdu zuten pertsonak, oroitzeko abian jarri genuen ekimenak pauso berriak eman ditu eta pauso berriak ematen emango ditu baita etorkizunean ere, le, iriko, iriko deku ezberdinetan oroigarri diren plaka berriak jarriaz. Baina hori ez da nahikoa, gure hiriak sufrimentu mota asko ezagutu ditu eta horiek ere azalderatzen ikusten joan behar gera. gabe, sufritu zutenek merezi dute dako eta jakina horrek iraganean egindako okerrak ez errepikatzen lagunduko gaitu edako. Donostiak giza eskubideen alde egiten duen apustua da guren hortasunaren bereizgarri eta hori dantzen jarraitu beharra daukagu, ezpaitago bizikidetzarako oinarri oberik. Pandemiak momentu batzuetan eragina izan, bal, izan badu ere, lan hori egiten jarraitu dugu. Hor daude, memoria historikoaren esparruan burututako danak, giza eskubideen, batzordearen danak, giza eskubideen, zinemaldiak, aurten ospatua dizan duen edizioa eta beste hainbat eta hainbat lan hildo. Ezinbesteko azaigu guzti horietan lanean jarraitzea, gure iriak giza eskubideen aldeko aldarrikapenaren erreferente bilakatuz. La nueva etapa que dio comienzo hace diez años en nuestra ciudad requiere el firme compromiso de todos y todas en favor de los derechos humanos y de la paz. Compromiso, esfuerzo y dedicación. Y estoy convencido de que, a pesar de las dificultades, todos los grupos de esta corporación estamos convencidos de ello y que todos tenemos la firme voluntad de seguir trabajando por la convivencia. Sin duda, hoy todos miramos al futuro con ilusión. Urrengo atala da, erreferentziazko iria Euskararen, kulturaren, sorkuntzaren eta niztasunaren sustapenean izango ditzateke. Zaitasun guztien gainetik, donostiak, donostiak, kult, kult, donostiak kulturaren alde egiten jarraitu du. Aipatu dut hori nire itzaldiaren asieran. Eta aipatu dut ere aurten gure iriaren ondare artistikoari gehitu zaion ondaldea. Horri helduaz, gainean jarri nahiko nuke, gure hirian gune publikoan kokatua dagoen arteak duen garrantzia. Horretan ere erreferente bilakatzen ari baitkera. Horrek eskatzen digu daukaguna behar bezeda zaintzea eta mantentzea, baino baita elementu eta apustu berriak egitea ere. Horretan ere danean ari gara, urrengo urteetan ekarpen berriak egiteko asmoz. Donostia, Euskararen iria deda aldarrikatzen dugu, gure nortasunaren ezaugarri gisa. Baina hori horre da izan dadin, ezinbestekoa zaigu danean jarraitzea. Baita etxe barruan ere, baina baita kanpora begira ere. Etxe barrura begira, pausa hundiak eman ditugu aurten. Udaldean, lehen genituen bost euskarazkoa eta dei, beste zazpi gehitu zaizkie aurten. Lehen agotik zeto zen berdintasun ezkuntza eta gazteria, herripartaidetza eta euskara zerbitzuari, antodamentu eta kalitate zerbitzua, kontratazio zerbitzua, programazio, azterdan eta aurrekontuen zerbitzua, kultur anistasunaren atala, da, lankidetza atala, da, zeharkako zerbitzua koordinatzeko zuzendaritza eta alkatetza bera gehitu zaizkio. Esan beharrik ez daukat, bereziki posten naue da alkatetza ere euskerazko atal izatea. Baina etxe barruko gai eta zaratago uste dut guztiok bat egingo dugu Euskararen erronka bere erabileran daukagula esaterakoan. Horregaetik jarri da martxan errazada egitasmoa. Merkataritzan eta ostederitzan euskeraren presentzia areagotzeko proba pilotua dau. Jaurlaritzak donostian egite erabaki duena, gero erkidego guztira zabaltzeko asmoz. Donostia beti izan da intzindari hizkuntza politiken esparruan, baina etorkizunera begira eta intzindari izaten jarraitu nahi badegu, ezinbestekoa zaigu euskera bizibirritzeko aurrikusten diren zeregin berrituei udaletik adik eta egokien erantzuten asmatzea. Orregaití, que quien Torque es une euskera servicio de diseño Checo Gogota procesuari. Urengo Irija Sangarria, ciudad sostenible. Cuando hablamos de sostenibilidad resulta obligado referirse a los tres pilares en los que se sustenta: desarrollo económico, social y medioambiental. Donostia es una ciudad comprometida con el logro de los objetivos de desarrollo sostenible. Esto es algo que está ya plenamente integrado en la propia gobernanza y en la reflexión estratégica de nuestra ciudad. El análisis comparativo con respecto a otras capitales de provincia o territorio histórico nos hace ver que hoy Donostia parte de una muy buena posición. Una buena posición que no debe hacernos caer en la autocomplacencia y que debe servir de acicate para el logro de los objetivos que nos quedan por alcanzar. Me gustaría centrarme en este momento en el objetivo número 11, denunciado como ciudades y comunidades sostenibles, y en, especial, y en el especial papel que juega el transporte en el logro de este objetivo. Y es que, además, el Plan Clima 2050, en el que se recogen los compromisos adoptados por nuestra ciudad en la lucha contra el cambio climático, también se cita el transporte como elemento fundamental para lograr la reducción de emisiones. En definitiva, y desde todo punto de vista, la movilidad en nuestra ciudad es uno de los principales retos que abordamos de cara a futuro. Y hoy quiero abordarlo desde una perspectiva de oportunidad: oportunidad para mejorar y transformar Donostia. En definitiva, una oportunidad para mejorar la calidad de vida de todos y todas las Donostierras. Ese es un proceso en el que ya estamos inmersos. Donostia está hoy en proceso de transformación y el principal elemento que lo permite es la transformación de la movilidad. Soy consciente de que ese proceso de transformación urbana, con numerosas actuaciones en curso, genera bastantes afecciones y molestias, por las que pido disculpas, pero eso es algo absolutamente necesario para mejorar. Las obras de construcción del topo, de la nueva estación del tren de alta velocidad, del viaducto de Iztueta, del Paseo de la Concha y tantas y tantas otras son necesarias para que podamos tener una ciudad más amable y más sostenible. Esa es la ciudad hacia la que queremos ir una ciudad en la que el peatón sea protagonista, en la que la bicicleta sea un modo de transporte cada vez más relevante y en, el que, y en la que el transporte público ofrezca, de un modo sostenible, alternativas solventes al vehículo privado en clave metropolitana. Además de las actuaciones en curso, nos quedan actuaciones futuras en las que debemos avanzar, como el intercambiador de riberas de Doyoda, la mejora de la red de cercanías de Renfe, la electrificación y mejora de la flota de autobuses y la ampliación de la red de videogorris y del servicio de bicicleta pública. Todo ello acompañado de un sistema que nos permita racionalizar el acceso del vehículo privado al espacio urbano, para lograr reducir emisiones, pero sobre todo para recuperar espacio público. Quiero mencionar la playa de vías de ASO como principal espacio de oportunidad que estamos diseñando y que unirá a Mara con el centro recuperando para la ciudad un gran espacio central cuando concluyan las obras del topo. Este es el gran cambio hacia el que nuestra ciudad avanza, un cambio en el que estamos dispuestos a colaborar, a compartir, no para repartir responsabilidades como algunos pueden pensar, sino para afrontar un cambio que es de largo alcance y que debe trascender colores políticos y coyunturas desciendo la mano para que trabajemos todos en el diseño de la movilidad del futuro de esta ciudad con el fin de lograr una ciudad más amable más limpia y más peatonal. este es un objetivo ambicioso que requiere de la participación de todos para que el resultado sea el mejor posible. seguimos trabajando mientras tanto también por tener una ciudad accesible limpia y cuidada pero ahora me gustaría hablar de cohesión territorial de cohesión y de equilibrio territorial. lurralde horreka eta kohesioa. Lurralde horeka eta kohesioa mantentzeak eskatzen du udadak dituen baliabideak banatzerakoan, iriare, iriaren gune ezberdinetan bizitzak aditate baldintzak berdintzeko joera izatea. Indarrean dauden aurrekontuen azterketa egin ezkero, eta datorren urterako aurkeztu ditugun aurrekontuak aztertu ezkero, zadantzari gabe, baiestatu daiteke hori horreda dela. Inbertsioi erreparatzen badin badiegu, Iriko auzo ezberdinak dira horien onuradun nagusienak. Azken urte hauetan protagonismo berezia izan du Loio da Txomin martutene arteko ardatzak. Eta abian diren danei erreparatzen badiegu, aipagarria dira Ibaiaren zabalkundearen bigarren fasea Txomineneako arte deku proiektua edo Loio dako zeharbidean, zeharbidean burutzen ari diren lanak. Gainera, aldundia, hogeita zazpigarren podigo noaren irteera berria eraikitzen ari da gure historia nahi garrantzitsua izan dan industrialde hau lehiakorragoa egiteko asmoz. Bestalde, azken urteotan udadak bere kabuz egin duen inbertsiorik handiena, altzako kiroldegiaren da. Datorren urtean erabat amaituta izango dena. Hone da, iriak izango duen kirolda azpiegituran modernoena ekialdeko barrutian izango dugu. Datorren urteari begira, marrut, marrutxipiko dotunearen lanen hasiera ere ikusiko dugu. Iriaren mugikortasuna hobetzeko elementua dago. Intxaurrondon bertan, otxoki paseadekuak eta garberako biribiduguneak duten trafiko bodumena harintzen lagunduko duena. Ainorgako bude barizazioaren bigarren fasea ere aurrera doa, baita ikasketen plazaren birgaitze proiektua eta datorren urtera begira, amaran ere antxo jakitunarekin eta oda eta plazaren birmoldaketak aurre, aurrera nola egiten duten ikusiko dugu. Egia hau zoan, zubiaren eraikuntza eta iztuetako pasabidearen danak aurrera doaz eta datorren urterako biak amaituta egongo dira. Esan beze da, hauzoak dira udadak, udadak aurrera eramaten dituen inbertsioen protagonista eta helburua auzo ezberdinak eskaintzen duten bizikaditatea berdintzea besterik ez da. Horeka badiatzeko esfortzu horren barruan ere, kokatu nahiko nituzke, garapen ekonomikoaren ardoan, donostia sustapenak eskaintzen dituen laguntzetan, erabiltzen diren irizpideak. colectivo de en Irizpideas... ...y de Irizpideas en Erecontuta en baitira. que en el Burua, y tras, bueno, tras una pandemia que ha durado ya más de 18 meses... ...y que todavía va a seguir marcando nuestras vidas durante un tiempo... ...hemos aprendido a valorar especialmente la importancia de la salud... De hecho, una de las principales tareas en la situación de excepción que hemos vivido ha consistido precisamente en tratar de preservar la salud de nuestros conciudadanos. Pero más allá de una crisis puntual, debemos seguir trabajando porque Donostia sea una ciudad saludable. Sin duda, y lo decía al principio de mi intervención, la pandemia ha ocasionado muchos perjuicios. Los expertos coinciden en afirmar que uno de ellos se manifiesta en la salud mental de la población, algo que va a requerir respuesta por parte del Servicio Público Vasco de Salud. Y esta es una cuestión que ya venía siendo planteada antes de la pandemia y que ahora ha adquirido plena actualidad. De hecho, en el diseño de los nuevos centros de salud de la ciudad, los espacios que se nos han requerido para este tipo de atención han ido en aumento. Ejemplo de ello son el nuevo ambulatorio de Ayete o el del centro Parte Vieja, que en este momento se halla en ejecución en el edificio Pescadería. El reto en el que ahora estamos inmersos es el nuevo ambulatorio de Chominenea, absolutamente necesario para la zona y que deberá también responder a estas necesidades. La mejora de la calidad de nuestras aguas o del aire y el ruido son también materias que merecen especial atención en este apartado. Debemos seguir avanzando en su mejora, como se ha venido haciendo en los últimos años con el ciclo del agua o como deberemos hacerlo con el establecimiento de zonas de bajas emisiones. Finalmente, no puedo dejar de mencionar la relevancia de la práctica deportiva como factor determinante en lo que a la promoción de la salud se refiere el cuidado de las infraestructuras el apoyo a los clubes deportivos de la ciudad y la recuperación de las competiciones son cuestiones relevantes que están requiriendo un gran esfuerzo por parte del ayuntamiento de la actual coyuntura. al inicio de esta legislatura planteamos introducir un proceso de cambio en la organización de la administración municipal con la creación de la figura del coordinador de servicios transversales, hemos buscado adaptar la organización municipal a nuevos modos de funcionamiento que tienen un objetivo claro, ofrecer un mejor servicio público y una mejor atención al ciudadano. El empeño durante esta primera mitad de la legislatura se ha centrado en superar el funcionamiento departamentalizado del ayuntamiento y buscar nuevas fórmulas de trabajo transversales. Los avances que se han producido en la atención integrada al ciudadano dan buena muestra del resultado obtenido. La integración de cada vez más áreas en el servicio que ofrece Udadinfo y los avances en la realización de trámites online son procesos que van a seguir creciendo en los próximos años. Aunque nadie fuéramos conscientes de ello cuando pusimos en marcha esta transformación organizativa, las circunstancias que hemos vivido en esta legislatura son las que más de manifiesto han puesto la necesidad de introducir este cambio en nuestra organización. Estoy convencido de que la gestión de la crisis sin una estructura transversal hubiera sido infinitamente más complicada. Parte hartzea. Egia da, 2008 garren urtea oso komplikatua izan dada. Baita parte hartzea gauzatzeari dago kionean. Bizi izan ditugun baldintzek, zailtasun ikaragarriak eragin dituzte dako. Ada eta guztiz ere, modu telefoniko edo telematikoan harremana etengabea izan da. 2008 bat garren urtea baldiz ezberdina izaten ari da. Eta aukera eskaini dugu aurretik zetozen dinamika jarraitzeko eta berriak martxan jartzeko. Ugariak dira iriko proiektu nagusienen inguruan aurrera eraman diren prozesu parte hartzaileak. Eta hori izango da aurrera antzean ere egingo den dana. Baina gaurkoan gustatuko ditzaidake 2008 garren urtearen amaieran asitako prozesu batiz, bati buruz jardutea. Pandemiak oroar eragin negatiboak eragin badizkigu ere, kasu honetan auzomaiak ekimena abian jartzeko aukera eskaini digu. Gizartearen auskortasuna agerian jarri den honetan, auzo auzo agente ezberdinen arteko elkardana abian jartzea da ekimenaren nahia. Eta edburua jakina, auzoaren ongizatea hobetzea. Donostia dagunkoia ekimenak duen ispirituari jarraiki, da agente ezberdinen arteko saaren jostun izan nahi du. Komunitatearen jostun, azken finean. Amara berri eta doiodako herriberetan eratu dira den auzo mailak, baina gure asmoa da dinamika hau auzo-zauzo zabaltzen joatea. Beste gai bat, destentralizazioaren e, gaia izango ditzateke. Eta hemen, hiru dira aipatu nahiko nituzkeen eremuak. ere muak. Denengoa, ekialdeko barrutia. Ekialdeko barrutia abian jarritze da, hiru urte bete dira. Barruti bat den aldiz martxan jartzea ez da lan, erreza izan. Barrutiaren eraketak, oituak ez geunden modu berri batean funtzionatzera eskatu digo guztioi. Eta prozesu horiek, esan dudan bezala ez dira, xamurrak izaten. Edegaldiaren hasieran komunikazio arazoak zeude antzeman genuen, eta horiek zuzentzeko neurriak hartu dira, bai udadetxearekiko eta baita ekialdekiko, ekialdeko barrutian bizidiren iritarrekiko. Aurrera pauso nabarmenak eman dira eta esan dezakegu ekialdeko barrutiaren dinamikak egonkortzeko eta sendotzeko bidea hartu dute da. Bigarrena zubieta. Aurreko degealdian usurbizgo eta donostiako udadetxen eta zubietako herri batzarraren arteko hitzarmena sinatu genuen. Itzarmen hori mugarri bat izan zan, zubieta erekiko bi udalek genuen jarduteko moduari dago kionian. Herri bat batera, ibilbide berri bati hasiera eman genion. Azken urte hauetan, itzarmen horren jarraipen egin dugu, usurbit udadarekin eta zubietako herri batzarrarekin batera. Aipagarri iruditzen zait gainera, usurbitgo udada dantzen ari den plan orokorraren berrikuspen prozesuan, donostiako udadak parte hartu izana. Horrek garbi adirazten baitu donostiak eta usurbilek zubietaren mesedetan elkardanean aritzeko duten prestutasuna. Eta irugarrena igeldo. Igeldoko toki entitate txikia abian jartzeko prozesua aurrera doa. Artutako kompromisoari jarraiki, udal gobernuak prozesua abian jarri zuen eta dantaldea eratzeko erabakia osoko bilkura honetara ekarri zuen. Bein hori eratuta, danak aurrera doaz. Eta aurrengo degea aldian, errealitate izan dadin eman beharreko pausoak eman goditugu. Eta parte hartzeari dagokion kion atado honetan, azkena aurrekontu parte hartzaileak izango ditzateke. Zoritxarrez, uda gobernuaren asmoetan pandemiak eragin zuzena izan zuen aurreko urtean. Gure nahi azan, 2008 garren urtean aurrekontu parte hartzaileen prozesua burutzea. Lehen pausoak ematen hasiak gine da, konfinamentuak modu gortitzean eten zuen prozesua hau. Aurten gogoz urutu dugu prozesua. 2008 eta 2008-2 urteetako aurrekontuetan iritarrek erabakitako inbertsioak jasoa izango ditugu beraz. Eta azken atada, gogo eta estrategikoari eskenien eiko nioken atada izango ditzateke. Urte honetan, landu eta burutu da, 2008 mar urtera begira, iriaren estrategia. Blanqueta origañera era Guillet en parte a Verás estrategia Batera Tubata, etorquizunera guida, y San Naiduena. La próxima semana, el Consejo Social de Donostia tendrá ocasión de hablar sobre la estrategia 2030 de nuestra ciudad. Se ha trabajado intensamente con diversos agentes una visión conjunta, una visión que quiere ser el motor de nuestra ciudad durante los próximos años. Y era que lo fundamental será la capacidad de colaborar que tengamos los distintos protagonistas de la ciudad. Se han fijado 15 objetivos que Donostia se marca de cara al futuro y que este Gobierno hace suyos. 15 objetivos que han impregnado mi intervención en este Pleno y de los que me quiero reafirmar. Lengoa, industria jarduera, aurera tuco, rural de batean, cocatua dagüen, eta iruga rensectorean, oyarritenden, iribaten, garapen económico, orecatua, eta diversificatua, indarcea. enplegua zerbitzu aurreratuetan eta susperraldian dauden ezagutza esparruetan oinarretzen diren eta donostiak dituen gaitasun handiez badiatzen diren jarduerak bultzatuz. Bigarrena, mundu mailako gastronomian aintzindari diren hiri eta lurraldeen taldean dugun posizionamentua indartzea, berrikuntza kultura gastronomiko tradizionalaren babesarekin uztartuz. Hirugarrena, aurrera pausoak ematea sormen eta kultura industrien garapenean, eta bereziki ikusentzunezkoen sektorean eta diseinuaren eta musikaren sektorean. Laugarrena, turismo jasangarriko eredu bat garatzea, irian finkatutako jarduera ekonomiko bat eta beharrezkoa den oreka ustartuz. Donostiarrek eta iria bizitatzen dutenek, iria zede era normalizatuan gozatu izateko. Bosgarrena, irian finkatua Dagoen, Etairico, Visica, Dita, eta Oparotasun, Economico, Ari, Daguncendión, Mercata, Berezi, Eta Urbilla, Indarcea. Sexta, favorecer el, reju el rejuvenecimiento demográfico de la ciudad a través de la llegada de nueva población, la atracción y mantenimiento de la juventud y facilitando la conciliación. Séptimo, garantizar la calidad de vida de las personas mayores mediante medidas coordinadas e integradas. Que favorezcan el envejecimiento activo, la lucha contra la soledad y una adecuada planificación sostenible en el tiempo de las necesidades individuales y colectivas y de asistencia en los grupos más vulnerables, personas mayores, solas o personas discapacitadas. Octavo, avanzar hacia la inclusión social, luchar por la igualdad y por evitar cualquier situación de exclusión social, por razones económicas, de género, personas sin hogar y, en general, personas en situación de vulnerabilidad y en la elaboración, construcción y aplicación de un modelo de integración para la población inmigrante. Noveno, promover un modelo cultural que conjugue contemporaneidad con el mantenimiento y transformación de la cultura vasca y de Euskera como instrumento para la convivencia y la creación de comunidad. Décimo, desarrollar una administración pública inteligente, innovadora y modernizada que lidere la transformación tecnológica y digital y sirva de cauce para la colaboración del conjunto de agentes públicos y privados e instituciones en la gobernanza, el avance de la ciudad y su residencia. Amaika Garrena, Hassan Garritas Uniris contuandituen con tu andituen, Eredubat, Diseñatea, Iría Garateko. Giza Escalan Mantendo Verdu iria zabalkundea Cunde A Mugatus tera verdía verdad, espacio en ondoriozko Abagunei. Aurrera bide ekonomikoa eta pertsonen bizikalitatea hobetzea albidetuz, eta uzoen arteko horeka eta metropodi eta durralde barruko interkonexio jasangarria bermatuz. Amabai garrena, iri erresidiente bat sustatzea. Osasunaren, gizartearen, ekonomiaren eta ingurumenaren inguruko erronkei, tokian tokikoi eta globalei aurre egiteko prestagoena. Klima 2008. estrategia eta egokitzeko eta arintzeko estrategia kezarriko dituena mugikortasuneko eta baliabideen kudeaketako ereduen eraldaketa jasangarria garatuz eta hiri metabodismo zirkudarrerantz aurrera eginez eta nazioartean erreferente bihurtuko dena ingurumen jasangarritasunaren eta klima aldaketari aurke egitearen eta egokitzearen arloan. Amairugarrena, iriko bizitzaren kalitatea eta etengabeko hobekuntza bermatzea eta iriaren berezko izaeratik eta gastronomian kulturan jakintzan aitortua duen iruditik abiatua nazioarteko proiektziorako estrategia bat diseinatzea. Iriaren gaitasunetan, ez ezik, lurraldearen sustraietan ere oinarrituko dena. Hama garrena, iriaren posizionamendua indartzea. Maia anitzeko dankidetza publiko eta privatuan oinarritutako didargo partekatua ere ikiz. Eta kanpoan proiektzioa izateko bultzada ematea. Eta hama garapen iraunkorreko elburuak sustatzea. Iria eraldatzeko esparru gisa. Eta harreta pertsonetan jartzen jarraitzea. Tokiko, O Gay Ogei, o Guitamar Agenda, en Barneco, Compromisoa, Cudurraldeco, Era Guillequín, Era Iquita. El objetivo y el empeño de este alcalde y de este Gobierno municipal no es otro que el tratar de mejorar la calidad de vida de todos y cada uno de dos y das donos tierras. Estamos trabajando para dejar una ciudad un poco mejor que la que recibimos, porque nosotros y nosotras también somos parte de esta ciudad y porque queremos que nuestros hijos e hijas puedan vivir aquí. Agusto, gusto y con posibilidades de desarrollar su proyecto vital. Ese es nuestro deseo y por ello trabajamos día a día. Donostia horren alde danean jarraituko dugu. Donostia horren alde danean aritzeko prest dagoen ororekin. Aurrera begira, ez atzera. Eraikiaz gure urrengoek iri irekiago, erosoago eta modernoagoa ezagutu dezaten. Giza badioetan eraikitako iria finean. Eskerrik asko.